Zer da sare? Herritarren sare bat da, eta sakabanaketarekin amaitzea du helburu nagusi. Herritarren sare hori osatzeko, sarekideak behar ditugu. Giza eskubideak defendatzen dituen orok du bere lekua saren. Sareren helburuekin bat egiten duzu? Eta horren mesedetan gauzarik txikiena egiteko prest zaude? Orduan, sarekide zara. Bai, amets, zu ere, sarekide zara. Eta nola lagun dezaket nik? Amona Kontxik telefonoz deitzen dizunean, dispertsioa zer den azalduz. Edo goizeko zabari, dispertsioaren liburuzka bidaliz. Cuando voy a casa a visitar mi familia por Navidades, me llevo conmigo 10 libros de la dispersión. Ba, bizilagunarekin igo bai joan zaudela, atzoko istripoaren berri emanez ere, sareren parte zara. Ikastolako beste gurasoekin, Malenen kasua komentatuz, lagundu dezakezu. Animatzen bazara, herrian asteartetan biltzen gara, sareren inguruan jardueraz berenak aurrera ateratzeko. Zatoz, ateak zabali dauzkazu, Maite! Yo no tengo tiempo en el día a día, pero puedo aportar 10 euros. Nik 5 euro emongo eta kuadrinean komentako. Garrantzitsuena zu ere sare honen parte izatea da. Eta pixkanaka pixkanaka munduak ezagutu dezala. Dispertsoarekin bukatzea posible da. Bai, ongi entzun duzu. De una vez por todas acabemos con la dispersión. Ni un día más. Ez berdinen artean egingo dugu. Denon artean. Ni nazare. Ni sare naiz. Eta ni. Ni bebai. Gu gara sare. Danok gara sare. Egin dezagun, Iker! Behar zaitugu, Eide. Guztiok gara beharrezkoak. Guztion artean lortuko dugu. Eta zu, hasteko prest? Bete fitxa eta izan sarekide.